ez pakizuen nola idatzi gero liburuan bertan ikusi dezakezuen, italieraz dalako, Il viaggiatore pusillanime, bidaiari txepela. Eta bidaia bat bakarrik emaztea gabe egiten duen gizon baten gogo eta gertaerak dira. Orduan alde batetik paraleloan doaz bidaien kontrako halako filipika bat, bidaien kontrako saiakera moduko bat, eta bestetik bidaiari txepel bati gertatzen zaizkionak Erroman. Bigarren istorioak titula du Odola eta Esperma, eta kontatzen da gaztetako maitasun istorio amaitu gabe bat edo gauzatu gabe bat, nolabait ere itxi nahi duen pertsona batek daukan historia bat kontatzen da, daukan abentura bat. Pertsona batik denbora gutxi geratzen zaio bizitzeko, aurki hilko dala esan diote, eta orduan gaztetako maite bati deitzen dio eta berarekin egon nahi duela esan. Hurrengo titulo liburu bat da, hurrengo ipuin baten titulua da Orratzak. Eta hau, bastakit 1979 inguruan kokatua dago, eta oroitzapenetatik tiraka egina dago, eta bi giro agertzen dira. Orratza izango litzateke biak batzen dituena. Bat da, orduko ambulatorioak eta orduko praktikanteak, hau da, edozein gaixotasunen aurrean, garai batean, antibiotikoak errezetatzen ziren oso erraz, baino errazago, eta injekzio bidez ematen ziren, ezta? Eta orduan praktikantea izaten zen, injekzioa jartzen zituena, eta umeak, ni behintzat, eta nire inguruko asko ere izuik haratan edukitzen zituen personaia. Orduan batetik agertzen da ambulatorio praktikante giro hori, Osakidetza baino lehenagokoa, eta bestetik agertzen da kinki izandako bat, kartzelatik atera da, eta bere negozio batean nola da bilen, eta orduan orratza ere aipatzen da, heroina ere orduan ari zalako hasten gure artean. Orduan orratza gaude heroinarenak eta antibiotikoenak. Laugarren istorioak izena du Arantzak barruratz, liburuak daukan izenburu berbera. Protagonista da emakume gazte bat, ez da zenbat urte izango dituen 40. Psikologoa da, tratatzen ditu trauma osteko estresa daukaten gaixoa, edo estres posttraumatikoa deitzen zaiona, eta berak halako situazioan biziko du uste ez duela. Eta azken ipuinak, titula du portugesez, ez dakit ondo esango duen, ez da, baina esango duen, Voze naue como vosotros, oda zuetzara besteak bezalakoa. Eta hor, ama gaixo eta zahartua duela eta gizon bat itzultzen da etxera, eta hor, ama tratatzera edo datorren halako petrikilo brasildar batekin harreman moduko bat edo biziko du.